Hau pakaixo da noi, eguerdion, ongi etorri. Ekitaldi saia hasieri moteko, ekarri dugu musikari artista bat ibarriko debera, Julen eta beran pisatxo bategaz hasiko gara, eta gero ekitaldi sairi hasiera emongo dutzagu ja ofizialki, bale? Disfrutau. Zenbat miresten zaitxudan, inork ez ere bezala, barre egiten duzunean. Negua begitan hartuz, erakutsi zenidan, abesti hori bezala, bezala. Otzikarak sentitzen ditut pentsatzean, nire barnean jarraitzen dutela. Galdera guztien erantzunak, erantzunak, erantzunak. Biluzik utzi zenidan, azken kantuaren argipean, nire ahotsa isilua, begirada itxua, esperantza galdua, ta sua itzali ezinean. Otzikarak sentitzen ditut pentsatzean, nire barnean jarraitzen dutela. Galdera guztien erantzunak. Otzikarak sentitzen ditut pentsatzean, nire barnean jarraitzen dutela. Galdera guztien erantzunak. Erantzun, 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 no. Gauero sentitzen zaitxu, ohearen bestanean, nire itzalaren babesean. Eskerrik asko. Bai, zuez junen gero oso urrutire, ze gero ekitaldixe zugaz itxi behar dugu, Julen. Beratorri de gaur, azire, soinu probi etxen da, zan da, bai, anginakina. Ez ekixen aiako santu nore. Gero gitarrarekin ez da maitia, oso ondo eskuna parte jarri hortxe ingurun. Eta hon bai, ekitaldixa gazazingo, gara, ongi etorri, Lanbide Heziketa Duala Euskaraz ekimenaren bigarren edizioko ekitaldi hontan. Pasan urtean Bergaran ospatu zen ekitaldi hau eta aurten hementxe, Arrasaten. Hementxe batu zaze, tamaina, eskualde ezberdineko enpresa ordezkarixak, ikaslik bebai, pixka daneti eta
hitz egingo duguna, principalmentin, izango da, badakazuen erronki ez da mundu euskalduntzeko orduan. Eta hortaz hitz egingo dugu, mai inguru ezberdinak egingo dugu, diplomatxuk eta sari batzuk banatuko dugu, sortxeke batzuk ikusi dutxuaz. Eta zelan ez zu, agian, ideia barrixak be, urten lekez. Lehenik eta behin, hori bai, ekitaldi saria ziramateko, eskerrak emona idotzuet, Gipuzkoako Foru Aldundiari, Eusko Jaurlaritzari, Laneki elkarteari eta Lanbide Heziketa Duala Euskaraz ekimeneko parte hartzaile guztioi. Eskerrik asko eta txaloa zeuen burua, mesedez. Norberan buru bizka txalotzi behondo data. Eta esan bezala, goiz aparta dugu aurretik, baina, bideotxu bat prestatu dugu, bizkat, Lanbide Heziketa Duala Euskaraz egitasmoaren, zertxo bait gehiago ezagutzeko. Aurrera bideoa. Zondo, ikusi dozuenez, Lanbide Heziketa Dualak euskaraz, ibilbide eta maju eukira, ibilbide eta bilakaran maju eukidau, ez? Aurrera jungara, ez? Bizkate euskeri bultzatzen, eta lema hau da, euskaraz balioa erantzi lanari. Hori da lema esan bezala, uste dugulako, euskara dela kalitatezko lanbide baterako zubia. Esan bezala, euskarazko Lanbide Heziketa Dualak batu gaitu hemen, euskarazkoak, eta Gipuzkoako Foru Aldundiak, Eusko Jaurlaritzak eta Laneki, elkarlanean egon dira ekimen honek, Lanbide Heziketan euskaraz matrikulatutako ikaslek lantokiko formazioa euskaraz eukitzen jarraitu alizateko, baliabidek eukitzen jarraitu alizateko, eta hau indartzeko, eta hau albidetzeko azken finean. Beraz, esan dezakegu, komunitatea pixkanaka azten ari dela, eta hori indartzen jarraituko dugula. Gero eta ikasle gehiago aukeratzen dute Lanbide Heziketa Duala euskaraz ikastea, hori bideoan ikusi dat, hori garrantzitsua da, eta jarraitzen da benez, honek gorako bide hortan. Lehen esan bezala, portzierto esan dut aurten, Arrasaten batu garela, eta baide gixe Arrasaten lotzen dugula berrikuntzarekin, teknologiarekin, eta lanarekin, eta horregatik daukagu hemen Arrasateko alkatea, Maria Ubarretxena gonbidatuko zaitxut, goraka, mesedez, txalo bat, Mariai. Gipuzkoako Aldun Nagusia eta Eusko Jaurlaritzako Hezkuntza Sailburua, diputatuak, Lanbide Heziketako ikastetxeetako ordezkari eta ikasleak, enpresetako ordezkariak eta gainontzeko ordezkari, agintari eta lagunak, egunon eta eskerrik asko eta ongi etorriak Arrasatera. Arrasate beti izan da, oso herri langilea, eta ondo dakigu lanak berak duen balioa eta garrantzia. Lanak ahalbideratzen digu bizi proiektu bat aurrera eramaten, eta lanak harremantzen gaitu, gizarte kohesioa mantentzen laguntzen digu. Eta harremantze horretan berez biziko garrantzia du gure hizkuntzak, euskarak, eta badakigu zer nolako balio erantzia suposatzen dion gure gizarteari lana euskaraz egin ahal izateak. Gipuzkoan hainbat esperientzia daude arlo honetan, eta Arrasaten esperientzia zabala daukagu lan munduan euskara sustatzen eta errotzen.
Horregatik, oso garrantzitsua da laren esparruan euskararen normalizaziorako baliabideak eskaintzea. Zentzu honetan, euskara planen bitartez gure bailarako enpresetan egindako ibilbidea izugarria izan da urteetan. Eta aurrera pausoak ematen jarraitzeko ezinbestekoa da, bai lanbide heziketa zentroetan, baina baita be enpresetan, ematen den inplikazioa eta konplizidadia. Formakuntza profesionalaren baitan, gure hizkuntzak duen presentzia handia da. Gerozetan eskamutiko gehiago daude, euskeraz ikasi nahi dutenak. Eta formakuntza horrek atxikita duen lan eskarmentua ere euskeraz izan dadin, enpresen jarrera ezinbestekoa da. Horregatik, eskerrak eman nahi dizkizuet hemen zaudeten guztiei. Eskerrak urte luzetan egindako apostuagatik. Eskerrak egunero egiten duzuen esfortzu konsiente horregatik. Eta eskerrak gure hizkuntza mimatzen, zabaltzen eta errotzen jarraitzeagatik. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Zauri. Eskerrik asko, Maria. Eta, gero bestalde, ekimen honetan beste bultzatzaile bat badagoela ere esan dugu. Hori da, Laneki elkartea. Laneki elkarteak lanbide heziketa euskaraz burutzeko baliabideak sortzea du helburu bere baitan. Eta hori dela eta, lanbide heziketa duala euskaraz izan dadin laguntza eman nahi dia ikastetxe eta lantokiei. Eta horretarako daukagu hemen Laneki elkarteko presidentea Ainitze Blanco. Berak hartuko ditza orain, gora mesedez. Egunon, ongitorria eta eskerrak ematen dizkizuet Lanekiren izenean, ekitaldira etorri zareten guztioi. Lanbide heziketa dual euskaraz, hezkuntza eta lan mundua elkartzen ditu. Honetarako, ezinbestekoa da koordinazioa eta elkarlana egotea. Eta hemen zaudeten eragileoi esker, hau da, erakundetako, lantokietako eta ikastetxetako arduradun eta ikaslei esker, lanbide heziketa duala euskeraz posible da. Etorkizuneko profesional elanitzak trebatzen ari gara. Alde batetik, euskara ikaslearentzat gaitasun bat gehiago da, bere talentuaren adierazle. Eta bestalde, euskara lantokiarentzat balio erantsia da. Beraz, leloak ongi esaten duen bezala, euskeraz balioa erantsi lanari. Azken urteetan, Gipuzkoan, 2008 lantoki baino gehiagotan izan ditugu ikasleak lantokiko egonaldietan euskaraz. Lantoki guzti hauetan, lantokiko instruktorearen eta ikaslaren harremana euskaraz izan da. Eta aurrerantzean, ikasle gero eta gehiago izango ditugu lantokietan. Bai dual orokorrean, bai dual intentsiboan. Beraz, egonaldi horietako instruktore euskaldunak izendatzera, gonbidatzen zaituztegu lanbide heziketa duala euskeraz izan dadin. Aipatu, lanbide heziketa dual euskeraz marka propioa daukagula, euskarazko lantokiko egonaldien identifikagarri moduan. Horrela, marka hau erabil dezakezue zuenean lanbide heziketa duala euskeraz egiten baldin badezue. Lanekitik, lanbide heziketa duala euskeraz izateko laguntza eskaini nahi dugu, eta horrela, baliabideak sortzeko konpromezua hartu dugu. 2022 urtean, lanbide heziketa duala euskeraz egiteko lagungarri izan daitezkeen 2 infografia eta gidaliburua sortu berri ditugu. Eta baliabide hauek zuen eskura jarri ditugu lhdualaeuskeraz.eus webgunean. Honela, eskerrak eman nahi dizkizuet lanbide heziketa duala euskaraz posible egiten duzuen guztioi. Alde batetik, lantokiei, lantokitako arduradunei, instruktorei eta lantaldeei. Bestetik ikastetxeei, zuzendaritzei, lanbide heziketako dual arduradunei, hizkuntza normalkuntzako arduradun teknikariei, tutorei eta irakasleei. Eskerrak ere, hemen bildu zareten erakundei, Gipuzkoako Foru Aldundiari, Eusko Jaurlaritzako Hezkuntza Sailari eta
hizkuntza politikarako sailburuordetzari. Eta bukatzeko, euskerazko lanbide heziketa dualaren protagonista nagusiei. Etorkizuneko langile elanitzak ditugun ikaslei ere gure eskerrik beroenak. Denen artean, lanbide heziketa eta lan mundua euskaraz indartzen eta zabaltzen jarrai dezagun. Eskerrik asko. Eskerrik asko Zebria initzen. Bueno, ipatu duzu webgunea eta gidaliburua. Gidaliburua ez dakita nota kasuen ala ez, baina bueno, zuen aurkixan onduen eukiko zenuten bai, hor ikusten dut gidaliburua. Gero esplikako dutzuet pare bat gauza horren ingurun. Eta orain Eusko Jaurlaritzako hezkuntza sailak, lanbide heziketaren ildo eredugarria dut. Zergatik izan dut hori, bueno, Europa mailan behin baino gehiagotan saritu izan delako, aitortua baita, eta jakinmin handia lortu duelako. Eta orain gainera, lanbide heziketa duala euskaraz, babesten ere, lan ildo bikainari, heldu dio, eta horretarako gonbidatuko dut oholtza gainera, Jokin Bildarratz. Eskerrik asko. Zeuri. Bueno, diputatu nagusia, alkate eta hemen zaudeten bai gonbidatu, arduradun politiko eta irakasle, enpresari eta ikastetxetako langileak. 2000 aipatzen zuen 2036-erako 24 urtez azpiko gazteen 183 pasatxo ja euskara jakitun izango dala. Eta zentzu horretan eta euskara legea aprobatu eta gero hezkuntza sistemak euskarari asko, gure hizkuntzari asko eskaini dio eta asko eman dio. Zentzu horretan baita ere gure lanildoa, sailaren lanildoa da esaten dugun bezala 0,89. Alegia bizitza osoko prozesua, garapena eta ikasgaia. Esan behar daukagu, momentu honetan, gure lanbide heziketan, 2016-17tik hizkuntza politika sailarekin lanean hasi ginen ezkeoztik, bikoiztu egin degula gure euskara erabiltzaiek edo gure euskara graduk edo ziklo erabiltzaiek, bikoiztu. Horrek esan nahi du, hurrengo urtetarako daukagun euskal hiztunak baitere pixkanaka areagotzen eta igotzen ari direla. Orduan, hor baita ere badago beste datu bat, oso importantea, leheno aurkezleak aipatzen zuen, honea ere ikastea etorri gela, eta adibidez, mezu batzuk jasotzeko moduan egon gintezkela, datu bat emango izuet. Momentu honetan, gure dualak, prozesu dualak, jasotzen du 130 da. Gure ikasleguaren 130 dijoa dualaren bitartez. Hemendik urte gutxira 100 izango da. Gure ikasleen 100 jongo da ikuspegi dual hortatik. Beraz, horrek esan nahi du, zer egina eta badegula euskararekiko gure hizkuntza propiorekiko. Eta azkeneko datua jakin badakizue, aigela hezkuntza lege berriarekin lanean, eta hor esan behar dugu baitare, legebiltzarkideen 180 pasatxo baitare adostu duela ikasleen irtera profila 16 urtekin edo derrigorrezko bigarren hezkuntza ikasleen irtera profila baitere B2 izango dela. Alegia, dauzkagu datu asko, ondo erabilita eta ikuspegi baikor batetik edo batekin erabilita non euskararen garapena baitare lan hildoan egunetik egunera errezo izango dela. Badakigu lan mundua askozaz konplejoagoa dela ikastetxeen eta hezkuntza sistema baino. Baina baitare aldi berean garbi daukagu guri lantokietara dijoan jendeak balima dauka euskara tresna moduan eta hizkuntz bere mingainen lehen hizkuntza moduan guztiontzat ere errezago izango dela. Beraz,
lan askogo daukagu, baina era baikor batean, hezkuntza saila, hizkuntz politika, kultura eta hizkuntz politika sailarekin batera, eskutik izango dituzue, hartu deun, iaztik edo baindala 2 urtezkioztik hasitako bidearen ere sakontzeko, aurrera egiteko, eta gure euskal hiztunak baita ere lan munduan areagotzen joan alizateko. Eskerrik asko. Eskerrik asko zeuri. Claro, Jokin, eta ontxe kontratonaz, bueno, oso ondo datu guzti burutz esaten eta gioiripaek, eta oso ondo. Pero kontratonaz nina el mundo guztia aurkezten da, neure buru ez dut aurkeztu. Ainoa, nahi dozuen modun. Lasai, vale. Bueno, eta orain, Gipuzkoako Foru Aldundia, aitortza ekitaldi honen sustatzaile nagusia denez, hemen gurekin dugu Markel Olano Gipuzkoako diputatu nagusia. Beraz, Olano jauna, mesedez, orain zuria da hitza. Agintari eta lagunok, egunon guztioi, behin berriro erlako ekimen polit batean egotea plazerra da niretzat. Eta esan, lehenik eta behin, lanbide heziketa duala euskaraz lantzea ideia hon badala, berez. Hainbat ari hartu eta korapeletzen dituenak erronka erraldoi bati aurre egiteko, dana dakigu, gure hizkuntzaren normalizazio prozesu hortan hainbat eta hainbat urrats egin behar ditugula, baina nik badaukat gogoan nola atitu batek esaten zuen duen dela 200 urte, euskararen normalizazioan gelantzegoen elefantea zala justu euskara lan mundura edatzea. Eta nik uste dut, esfortzu horretan dualak egiten duen, esfortzua lanbide heziketak oroar, eta Jokinak aipatzen zuen, gaina garapen sistematika horretan, lanbide heziketa duala bilakatzen delarik baita ere, dualeko lanbide heziketako eskema nagusia, uneko batean, nik uste dut esfortzu horretan, balin badaukagu indargune badala, elkarlanerako daukagun gaitasuna. Nik esango nuke diputatu nagusi bezala Gipuzkoan daukagula gainera elkarlanerako joera eta almen berezi bat. Eta arrasaten, biztan da, kooperatiben mugimenduaren sorlekuan, biztan da hori gure ADN-ean bertan dagoela. Egia da, azken hilabeteetan, eta azken astean baita ere, kontrako norabidean dihoazten berriak izan ditugula. Batipat, epaitegietatik datoztenak. Eta nik esango nuke, horri aurre egin behar zaiola, baina aurre egin behar zaiola, eta Jokineko sondo ematen zuen, esaten zuen, ibilbide positibo batekin, norabide positibo batekin. Garbi jakinda, ematen ditugun urratsak irmo ematen balin baditugu, aurrera egingo dugula. Eta beraz, garapen prozesu batean, lanbide sistematiko batekin aurrera egiten balin badugu, benetan ditugun, da izango ditugun oztopo berri guzti horiei, aurre egiteko gauza izango garela. Baina, oinarrian hartuta, elkarlana funtsezkoa dela. Jokinek aipatzen zuen, erakunde bakoitzak, benetan zehar lehorroko eta estrategiko jotzen balin badu euskararen normalkuntza, bere baitan egin beharra dauka esfortzu bat. Sail diferenten arteko elkarlana funtsezkoa da. Jaurlaritzan gertatzen den bezala, Foru Aldundian gertatzen den bezala. Eta esfortzu hori egin ondoren, erakunde diferenten arteko elkarlana funtsezko bihurtzen da. Eta gero baita ere, erakunde publikoak gizarte eragileekin, euskalgintzarekin, enpresa munduarekin, hezkuntza mundu guztiarekin. Beraz, ikusten duzen bezala, ekosistema oso zabal badago, eta guretzako funtsezkoa da guzti hori, eragile guzti horiek elkarlanan jartzea, helburu horiek ambizio handiarekin aurrera ateratzeko. Hori da nire desioa eta hori da nire baita ere konpromisoa. Hemendik aurrera Foru Aldundi bezala jarraituko dugula elkarlanean, helburu zoragarri horri, gure ekarpena egiten, beti ere elkarlanean zu guztiokin. Eskerrik asko. Zeuri. Bale, mila esker, eta gero beste gauzatxu bat akatolan gehitzeko, lanbide heziketa duala euskaraz marka bat ere badela, eta hori bereizgarri gisa erabili leikela, webunetan, dokumentazioetan, ikastetxe zein lantoki izan, eta horretarako dakazula informazio guzti, lhdualaeuskaraz.eus webgunean. Bertan dakazu informazio guzti, baliabide guztiak, eta bar, eta bar. Eta orain, paso emango diegu, eguerdiko, lehenengoko, mai inguruari, baina horretarako lehen datotxo batzuk botako ditut. Nik ez dakit burutze esaten Jokinen modun, baina saiatuko naz
irakurtzen, baina zigarten asko nabiela irakurtzen. Bueno, esan bezala, bide hon ikusi da. Eta azken 4 urteetan, Euskal Autonomia Erkidegoan, LH duala euskaraz egin den lantokien kopurua, 4.615 lantokiena izan da. Gero, azken 4 urteetan Araban, 316 lantoki gehitu dira, 4 urteetan Bizkaian 1.477 eta azken 4 urteetan Gipuzkoan 2.822 lantoki. Guztira Euskal Autonomia Erkidegoan 14.626 ikasle ditugu lanbide heziketa duala euskeraz ikasten. Horietako 1.283 Araban, 5.043 Bizkaian eta 8.300 Gipuzkoan. Beraz, gaurkoan, kontratuko zinaten moduan, Gipuzkoako oiei eskainiko diegu arreta berezia. Egunero lehen lerro horretan zaudetenok, ikastetxe eta ikasle kasunetan ezagutzen duzu beren, egoera zein den, eta zeuei esker doa ekimen aurrera. Horretarako, Gipuzkoan lanbide heziketa duala euskaraz eskaintzen dituzten 3 erakundetako ordezkariak ekarriko ditugu oholtzara, mahai ingurutxo bat osatzeko, edo aulkinguru bat, hobeto esan da. Beraz, igo zaitezen mesedez, Nerea Arroyo fabrikazio mekanikako diseinua ikasi zuen MGEPen duala koprezin egin zuen, eta gero Fagor Automationen hasi zen lanean, eta lantokian bere tutore izan dako, Eneritz Irastorza, Fagor Automationeko dualeko instruktore arduraduna hartu zeuen leku, jarri nahi duzuen lekuan. Gero bestalde, Gari Lizarralde Aretxabaletako lanbide eskolako irakaslea, nuntzaude, oso ondo, eta bueno, Gari Lizarralde hori da, eta dual koordinatzailean, eta bertako ikasle den Asier Alberdi, goi mailako automozio zikloa egiten ari dena, oso ondo, oso ondo, hartu zeuen leku. Eta Antzuolan kokatuta dagoen Erreka Kooperatibaren giza baliabidetako zuzendari korporatiboa, oian ezkurra, mesedez? Oiana, barkatu, oian esan dut, listo. Bueno, Eneritz, zeuaz hasiko gara, bale? Zuentzat, Fagor Automationen zer nolako garrantzia du lanbide heziketa gertu eta hauekin elkarlanean aritzeak? Suposatzen dut bizitzako edozein ambitetan bezala, ez? Azkenen aurrera iteko edozein helburutan harreman jendekin mantentzen dituzun kalitatezko harremanak die ikustet sekretue edo giltza, ez? Eta zentzu horretan ere, lanbide heziketa guk behar dugu, enpresa bezala azitzeko, eta lanbide heziketako zentroiekin harremana estua eta ona izatea beharrezkoa da, dauzkagun helburu amankomunetan aurrera egiteko eta aurrera ondo egiteko, ez da. Eta zein da dualeko instruktore arduradunaren egitekoa, funtzioa, ardura? Dualeko instruktorean nik uste izan behar dula personaren erreferentea, ez da? Enpresa barruan daukan erreferentea, eta persona horrek ahalbidetu behar du enpresaren barruan duala egitea datorren persona horrek bere helburu guztietan aurrera egitea, ez? Orduan, saiatu behar da sortzen harreman estu hori ere persona horrekin, eta persona horren ibilbide guztian zehar bere apoioa, bere erreferentea eta bere laguna izaten, ez? Orduan, nik esango nuke hori dela bere egikizunik importantena. Importantena, beste galderi naukan, zer da instruktore gisa gehien baloratzen duzuen, uste dut esan duzula, ez? Zer gehitzeko baldin bakazu? Esango nuke hori, bide lagun hori izatea eta persona horrentzako erreferente bihurtzea eta persona horri laguntzea bere ibilbidean aurrera egitea. Bueno, eta Eneritz, ezagutzen zaitxu hau instruktore gisa, eta gero dakau beste aldea dela Nereana, Zuk nola bizi izan zen duen prozesu hau? Egia esan oso ondo. Azkenen, ematen zute aukera urtebete enpresa batean duala egiteko, azkenen zuk ikasitakoa praktikan ipintzeko, eta baita behaiek lankide modun bideratzeko. Orduan, primeran. Claro. Ze pasaren za ikasle izatetik, derrepentin lankide izatea. Hori da. Titan, super praktik. Bueno, eta zer da gehien baloratzen duzuna zuk adibidez? Adibidez, lankidek bertan, eta enpresak, zuk lankide bezala tratatzea. Osea, ez zea ikaslea. Ja. Orduan, hori baita guretzako pauso handi bada. Orduan, zure bai lana zuk ikasitakoa praktikan ipini eta behaiek baloratzea lan hori ondo egitea. Baita ere, behaiek azkenen laguntza beti. Osea,
azkenen lehengo eguna da, lehengo Claro. esperientzia da, orduan, baino oso ondo. Eta ikasi eta lan egin, eta esan bezala, euskaraz. Eta zergatik euskaraz? A ber, nire amazkuntza beti euskeraz izan da. Orduan, eta ikasketa txikitatik euskeraz inditut. Orduan, azkenen niretzako esperientzia erresa izan da. Orduan, ikasketak euskeraz da, eta lanen ere euskeraz, lankidekin euskeraz. Beti da egia da, norbait daola euskeraz ez dakiena. Ba, bueno, ondo. Baino, ondo, bestela. Ba oso ondo, eskerrik Bai. asko Bixotza. Gari! Aretxableta, lanbide eskolan, bueno, urteak daramatza zuen, dualaren alde egiten, eta zuen ikastetxeak hainbat lantokirekin harreman zuzena dauka. Lanbide heziketan erabiltzen den etasi metodologiak, etasi, ondo esan dut? Bai. Vale. Metodologiak enpresan duen eragina aztertzeko proiektu bat ere badaukazuet. Zertan dartza, esplikazenke bizkat? Bai, bueno, kontua da, eta ereduak, etorkizuneko langileengan eragin zuzena izatea nahi dugula. Bai, badakigu mundua oso aldakorra dela, enpresetan ere uste dugu berdina dela, orduan pixkat helburua da gure ikasleak ere hortara trebatzea, ezta? Orduan, joakin da, zeharkako gaitasunak ere lantzen ditugu ikastetxeetan, hau da, gure ikasleak lantaldean ibiltzen dira, digitalizazioa sakontzen dute, eta autonomia bat ere bilatzen dugu hortan. Bai? Beraz, gaitasun teknikoak izan ezik, zeharkakoak ere lantzen ditugu. Orduan, hau da, pixkat, ebaluazio evolutiboa baten murgiltuta gaude, erronka bidez egiten ditugu ebaluazio hauek, orduan, irakasle taldea egiten duena da, ikaslearekin hainbat feedback egiten ditugu, eta pixkat, ikaslearen indarguneak eta alguneak zeintzuk diren azaltzen diego. Hori da, zure ikuspuntu eta gero dakago hemen, gure azier, zu automozio izabiz ikasten, eta, bueno, zure lantokiko egonaldia nolako izan da? Zure ikuspuntua zein da? Bueno, nik uste euskara ikasi deula eskolane, eta Zarautzueko taller txiki baten, nola Zarautzu euskalduna da, gure herritikan gertu da, euskara ikasi deun beti oso garrantzitsua izan da lagutzako euskara zitia lanen tallerren. Eta, bueno, pixkate zure esperientzixan, ero sakonduzkio, holan zozera zuimarratzeko ero anekdotan bat edo? Ez. Bueno, hoxe, oso garrantzitsua dela, klientiak eta ganak euskaldunak izatea gutzako. Bai. Azkenen kanpotar asko dago Zarautzen, eta hoxe, hortikan asko baloratze du, bertako jendiakin euskara zitia. Hoxe, azpimarratuko nuke. Oso ondo. Eta bukatzeko Oiana. Oiana. Ja sartu azta, Oiana. Ez. Oiana. Bueno, zuen bat ikastetxekin zabiltzate be, bai, pluralin, elkarlanean, ez da, eta zein da ikastetxearen rola hemen? Ikastetxearen rola azken urtietan asko aldatu da. Bai ikastetxeana eta bai enpresarena. Hasiera baten zan, gehien bat puntuala, dualak etorten zirenien, hori komunikazioa, baina azken urtietan, elkarlanien ibiltzen gare, urtean zier, ez? Azkenien ikastetxiek aukera moten duzkue gure enpresan dekogun erronka batzuk ikastetxera erueteko, ikasliek erronka hoiekin itxen dauelan, pixkat atxabaltan ez, itxen dauen bezala, eta hori da, azkenien ikastetxiek ezagutzen daue hobeto ze behar daukogun, eta gube bai, ikastetxietan zertan ari dien, ero. Eta gero zuen enpresa zer eskaintzen dau? Hori. Biskatu ez? Bai, geixen hori. Erronkak, lana itxia, gero profesionalak izateko lan normala, itxia bestio bezala, eta euskaraz egiteko aukeria. Gero zuek hartzen duzue parte Arixa ekimenean. Hori azalduko zeunke zer dan? Arixa da Bergarako udaletxea sustatutako ekimen bat. Horre ikusi izan Bergaran, bai aizian, kirolan, kulturan, euskara normalizatua zauela, baina enpresa mailan ez. Orduan, horre indan ekimenan, 38 enpresa desberdin hartzen du parte, eta da praktika komunitate bat bezalakoa. Hori praktika honak bertaratzeko eta ikasteko. Da zuek horretan zelan hartzen duzu parte edo?
azkenien dauko 3 urtien elkartzen gare 3 bider, eta hori, badaz enpresa batzuk, badakugu nahi euskara plan, eta dana beste batzuk ondiokan pasiera baten daz, eta hori, irakasleen bestiei. Vale. Zer dugun. Vale, oso, no? Bueno, ya ezagutu duzu elkar, gero luntxeukiko dugu nahi bazu elkarregaz berba, zegoen espiritzia kontatori dana. Onde hartu zen zegoen leku, lasai. Oso, ondo, mi esker. Eta, bueno, eskerrik asko parte hartzearren, gauza interesgarria esan dozu ez. Eta hon ja, sarai banaketa batea paso egin beharko dugu. Sari banaketa batea, bai, hemen dakaguz. Bueno, gonbidatuak jaitsi di, sartu duzu zuen leku, listo. On ja, segin genke. Bueno, ikasleak saritzen hasiko gara, bale? Ikasleak saritzen. Egunean behin lehiaketaren baitan, Lanbide Heziketa Duala Euskaraz taldea sortu zelako 2021 garren urtean Gipuzkoako Lanbide Heziketako ikasleekin. Eta aurtengo ikasturtean, denok ezagutzen dugun lehiaketa arrakastatxoan parte hartzeko gonbitea Euskal Autonomia Erkidegoko ikasle guztia izabaldu zaie. Eta 1522 gaztek parte hartu dute galdera erantzunen lehiaketan. Astero irabazle bat izan da, naiz eta ikusiko duzuen moduan, batzuk aste bat baino gehiagotan izan diren irabazle, ni segur ez dut irabazi ezer egunean behin, baina bueno. Sari hauek gure artean ditugun Nikolas Agartzazu, Eusko Jaurlaritzako Hezkuntza Saileko Plangintza eta Antolaketako zuzendariak banatuko ditu. Zeinek? Bueno, nor banatuko dauz sarixak? Zeuk? Jokin etorri, kari, ja konfixantzira. Venga. Zeu banatuko dozuz. Aita miren epe bai, venga. Altza gora. Oso, ondo, bale. 3 sari eukiko dugu, orduan zelan nengo du banaketi. Zeinek emongo dau txekea? Venga, txekea zeu. Hemen dakabu lehengoko txekea, bale? Eta hemen dakazu diplomatxo. Klaro, banatuko dugu ikasleak bai, baina ikastetxeak be baiz, ikastetxeak be lan handixe egiten dabe. Honetan danetan. Orduan, lehenengoko sarixe, izango da 100 euroko saria, eta Xavier Zubiri Manteoko ikasle bati emongo dutzagu. Bera da, Talia San Jose. Beraz, zorionak Talia, ego zaitez. Eta berekin batera, Ainara Arzaius Errasti. Xavier Zubiri Manteo ikastetxearen lanbide, ikasle burua. Igo mesedez, hartu zarixe. Bueno, hortxe, zeuen argazki formalata. Oso, ondo, gero, ez gune urrutira, ze gero argazki kolektiboa atera behar dugu. Beraz, nahi bazue, amentxe eskinitan ero gelditzu. Oso, ondo, zorionak, Bueno, bigarrena banatuko dugu, ja, zase ritmo bat hartzen, zuk orain hori da, eta zuk entregatu behar duzu, hause, oso ondo. Bueno, bigarren sarixe, Bilboradoa, bale, Arrobia Lanbide ikastolatik gurera gerturatu da Aner Zertutxa, ze Anerrek ere, denboraldi arrakastatxoa burutu du, eta 2 asteko saria jasoko du. Beraz, 200 euroko saria, zorionak Aner, eta igo zaitez ona, mesedez. Berarekin batera, Nagore Sozial, Arrobia ikastolako ikasketa burua. Oso ondo! Oso ondo, eta hon, argazkixe, hori da. Konturatu naz, hau alrebeseta dakauela. Hau da bestiena eta hau da zeuria. Baina, bueno, besti berun zein ketxea, Oso ondo, horrela, ez da? Holan bai. Bueno, hartu zue, ja martxi dakazu hartute zue bisok. Bueno, ja baina ziezkio ez daz, guztua. Bueno, eta lehenengoko sarixe da, 400 euroko sarixe, hau be, Xavier Zubiri Manteo ikastetxera doa. Ez, hau geroako da. Claro, eske Xavier Zubiri Manteo ikastetxak jarun dau, beraz, bueno, jokin bagon zuen goza azafata modun, neguaz batean eure ondon. Nahizu esan zeuk zeinentzako izango dan sarixa? Edo azafate, bai, noski bai, azafato, bai hori da. Bueno, irabazli, izango da, etorri ez dan pertsonat batu, berak saririk handixena, eta ez da etorri. Egoi da bera, baina bere ordez etorri da bere ama. Zelako maja, ez da? Hori da, Blanca de Andrés mesedez, igo zaitxe, sarixe jasotea. Zorionak.
Bueno, portzentaje bekendu zen kezemiai, Bai, jarri. Oso ondo. Vale, on argazki kolektiboa daterako dugu, irabazde guztiekin, hortxe tartin, zeue bai jokin zuen diogan eskun. Argazki hori da, urbildu denok zenatoki erdira. Danok, zeuepe importanti zase, amape oso importantik eskuntzan eta, bai? Oso, importantiena, bai? Oso, ondo. Ba, bueno, hartu zeuen leku. Eskerrik asko. Bueno, eta aurrera baino lehen esan dut, ez da, gidaliburu bat zenekatela hortxe, ziatxuan. Bueno, gogoratu baino besteik ez, Lanbide Heziketa Duala euskaraz gidaliburuan, agertzeko baimena, emateko aukera daukazuela. Eta horretarako, lehen esan duten, webgune bardina errepikatuko dutzuet. lhdualaeuskaraz.eus webgunean aurkitu dezakezue izena emateko lotura, sartu, aprobetxa, honez, gero, on mobilak, kanpoa. Bueno, eta datu gehiago ematen segiuko dut. Azken lau urtitan, 4.615 lantokitan eginda Lanbide Heziketa Duala euskaraz. Araban gaur egun, 316 lantoki baino gehiagotan dago LH Duala euskeraz presente, eta Bizkaian 1.477. Gipuzkoan aldiz, 2.822 lantokitan egiten da Lanbide Heziketa Duala euskaraz, eta batzuk, hasi berriak zarete, eta beste batzuk urtea daramatzazue euskara egunerokoan txertatzen. Tamaina, eskualde eta jarduera ekonomiko ezberdinetako enpresak. Bakoitza bere aldetik urratz garrantzitsuak ematen dituzu euskara txertatzeko lanean. Beraz, euskarak alorre sozioekonomikoan duen garrantziaz jabetuta, enpresa eta entidade ezberdinen praktika onoriek azaleratu nahi ditugu. Euskara txertatzeko lanean ari direnei bultzada eman, eta barritxak datozenai gonbitea egiteko animatzeko, ezta? Hurrengo mai inguruan, beraz, lan mundua euskalduntzeko dituzuen erronkak eta helburuak aztertzeko ditugu. Lantegi eta erakundeek euskararen normalizazio bidean egiten ari zareten lanari buruz arituko gara, bada. Horregatik eta horretarako igo zaitezte holtzaran mesedez, Ingudea taldearen izenean, Irizarreko Joseba Iturraspe, oso ondo, Espri bultzadutako Indeus Industriaren Euskal Plataformaren arduraduna, Jasone Aretxabaleta, eta Oarsoaldea Garapen Agentziako Euskara Saiaren zuzendaria den Jose Luis Agirretxe txalo bat, hartu zeun leku. Perfecta, irugadue bakarrik, oso ondo. Perfecta, mikrofono tuta zaudet, ezta? Bai. Oso ondo. Bueno, zer moduz ondo? Ondo, bai. Vale, Joseba, euskara lanabe sartuta, elkarlanean, lan munduan euskararen erabilera normalizatzeko bidean, pausoak ematea duzue helburu Ingudean, eta lantegietan zen gizartean eraginez, baina zertan datza zehazki Ingudea? Bai, azkenean Ingudea da Goierrin, eskualde mailan, enpresa ezberdinak sortutako batzorde bat, eta batez beda, ez oso mugura, indarmetaketa bat etxia, eta 3 helburu nagusiako. Alde batetik da, esperientzia partekatu, eta horretan, euskarien alorrian, pausuak emoten zutia, beste bata, gizartian bertan Goierren eragitia, eta 3. helburu izango zen, gainontzeko enpresak, euskarien sensibilizazio horretara, erakartzia. Hori da, bale. Eta Goierriko 7 enpresek eta kooperatibek osatzen duzu beraz Ingudea, bale? Ampo, CAF, Ederfield Becker, Eredu, Hertel, Irizar eta Orkli. Zuzendu, txartu zaten barot? Zuzendu, batzuan dakat Wisconsineko inglesanik eta... Bueno, momentun ordun, 7 lantegi elkartu zarete, 5.000 langile hartzen dituen 7 gune, eta Lanbide Heziketako ikastetxekin ere badakazue harremana, ezta? Bai, hori da, azkenean etorkizuneko langileak ari hori edo harreman hori eukitzea garrantzitsu da, eta Goierri eskolaz badaukagu harreman bat, eta saiatzen gara urtean, behin edo birritxan jutia, eta ikasliari, pixkat, sensibilizazio, hitzaldi, harreman, solasaldi bat eukitxe horakin, ikusteko, benetan, euskeria ez dela arlo akademikoan bukatzen, eta esaten da mogura, lan munduan,
balio erantzi bat suposatzen dela. Bai, noski baiet askotan pentsan dagoelako, ez, euskeri dela normala, Bai. urte den dozkun gauza bat, ez, adibes, ni lehartibaiku izan da, Nego bai. oso, ja, igarten gatzu. Baina, bueno, ez dut esan, zok esan zuntxe, Bueno, eta hori da, pentsan dugu askotan, kun naturalki dakaguenez, ja, enpresetan eta ja zuzenki ukiko gula, baina bai gixe batzutan hori bultzatu egin berdala eta lanin jarraitxo egin berdela, ez da? Bai, askanin trakzionan behar da, eta, bueno, pausuak emoten gauz. Askanian datu mogura, askan hilabeti eta 150 kontratazioen jira, eta horretatik danak euskaldunak izan dira. 2022 nentzako neurketetan ikuste esan, Irizarren, gure kasuan, 192 euskalduna zirila, baina gero erabileria praktikan pixkat jaizten da. Eta, bueno, hor da holandu biharra bai enpresin aldetik, eta bueno, ikasliari erakarri mundu horretara. Oso ondo, eskerrik asko, Joseba. Eta Jasone, Indeusen industriarako euskal, Indeus industriarako euskal plataforma bat da. Vale. Eta Esprik martxan jarretako ekimena, vale. Zerk animatu zintuzteten hau martxan jartzea? Piskat esplika zenke? Lehenengo eta behin hemen Lehartibaiko 3 gauz. Hala, hasiga. Osea, 4 Lehartibaiko ega, Pentsao. Bueno, nahi neukezan gure meritu izen zela, baina egiz esan gure meritu izen etorri zan enpresa bat, eta enpresa batek ezauskun. Bueno, zuek ezauze Basque Industri 4.0 industria bultzatzen, eta guk aspaldi egin gendun, gure lan hizkuntza euskera izateko horren aldeko apostue, lehiakortasunaren lasterketa horretan atzien gelditzen gauz, ze ez gara heltzen. Euskeraz zerbitzuak eta euskeraz produktuak lortzea asko kostatzen jaku, eta beti atzetik goiez, ez? Momentu horrera arte, esaten dozu, zuk euskeri esen lan planteatzen dozu, euskalgintzatik, hizkuntzatik, baina sekulo bez lehiakortasun ikuspuntu batetik, ez? Eta esaten gendun, Esprik industriara dedikatute zer egiten dau euskalgintzan, baina horri bueltimon gauntzen da, esan gendun, ez dugu euskalgintzatik planteatzen dugu enpresen lehiakortasunetik, eta hori dela eta sortu gendun enpresei laguntzeko Indeus, industriaren euskal plataforma, eta da, eurei laguntzie produktuek eta zerbitzuek euskeraz lortzen, eta, horretan gauz. Eta hori martxan jarteko orduan, ze beharri xan egarri zen duen aziratiko lan? Martxan jarteko orduan nahi dut esan? Lehenengo eta behin Eusko Jaurlaritzak aurretik martxan eukieban proiektu piloto bat orduntxa maitute euen, Euslan, eta proiektu horretan parte hartu eben enpresen gana jo gendun, ze eurek zien hain zuzen be lanketa horretan enpresen beharrak eta gehixen identifikatzen ebesenak, ez? Eta hortik hasi ginen, eta bebai esan gendun, ja euren lanien euskira txertatute daukien enpresetan amugatzen bagara, igual gure eragin esparrue oso mugatu izango da, ez? Da, segaitik ez dugu zabaltzen da. Zabaldu dugu. Gauza txikitsu bada, esaten oso, zenbat enpresa dauz, 30, baina Euskadin milaka enpresa dauz. Bai, baina milaka enpresen ekimen bat ez da ezin leike gobernatu. Ez? Eta orduan, goiez, enpresak atxikitzen doaz, apurke, eta batez euren inguruen trakzio lana egin leikenak. Claro, zeuko esan duzun, ez? Luzela enpresak itxike gehitzen, ez? Zelako bilakairi garri dozu, hasi zen duenetik hau martxan ipintzen orain arte? Nik uste hasieran 12 bat enpresa hasi ginela, gaur egun 30 enpresa dauz, eta 10-15 batek kalabazak emondozku, ez? Ez pentsao, hain guapoak eta hain hori garenik, eta mundu guztizie dauela desietan, ez. Kalabazak batzuk jaso dugu zuen. Baina, bueno, arrakasta jateko batzuan kalabaza jasoen birdiz, bizitzan orokorren kalabaza jasoen birdiz batzutan. Eta zergatik uste duzu beharrezkoa dela zuen amuguko plataforma bat? Nik uste dut, pasadan urtien egin gendun ekimen bat, Indeusen barruen, eta zan bertan parte hartzen daben enpresei elkarrizketak eikie, ez? Eta elkarrizketa horretan, enpresa bakoitza da, bere mundukue, batzuk Lehartibaikoe badauz, baina Gipuzkokoek die gehienak, eta bakoitzak bere ikuspuntutik eta
bere bizipenetatik identifikatzen dau indeuz ixe geixenak esaten dabe eurek parte hartzen dabela batez be egoerak partekatzeko, eta esateko ez gauz bakarrik, beste batzuk be honetan dauz, borroka honetan, eta esperientzia horrek partekatzeko, eta gero administrazio publikoarekiko gertutasun hori asko eskertzen dabe. Hori zu izan zau, boikote hau inozo. Ja moztu etzu, on berantxaldi dator, eta ja zan hau zu. Vale. Jose Luis, bueno, on, zeutako galderak, bale? Ja preparaten zebizen hortxe. Bai, ni naiz. Zu eza Lehartibaiko azten bakarra. Bueno, zuek, lanbide heziketa duala euskaraz bultzatu eta enpresak euskalduntzeko lanean ari zarete, ezta? Konta iguzu zer da egiten duzuena? Bueno, nagusiki, kokatzeko lehenengo Oarso aldean Errenteria, Lezo, Oiartzun eta Pasaia ditugu, hor Oiartzun batez ere Uemako herria eta Lezo erdi euskalduna edo, baina gero, bi lanbide heziketako ikastetxe ditugu eskualdean, bat Don Bosco institutua eta bestetik Pasaiako Blas de Lezo itsas eta arrantza eskola. Eta guri gertatzen zaiguna da, gure enpresa euna oso erdaldunduta dagola, eta euskera ez diren beste erdarek nagusitasuna dute enpresetan orduan. Praktikak egiteko jakina da, ez? Ezinbestekoa da instruktore euskalduna izatea, baina hortik aurrera gure ekimenak bilatzen duena da nolabait hortik aurrerako pausoak ere ematea, ez? Batez ere izango litzateke ikasle horiei harrera egiten zaienean enpresetan, harrera hori bai ahoz eta bai idatziz euskaraz egitea. Bestetik ikasle hori mugituko den eremuan, enpresaren atalean, enpresa txikia balima da, enpresa osoan mugituko da, baina bestela enpresa atal batean mugituko da. Orduan saiatzen geha enpresa atal hortako seinaletika, oharrak, errotulazioa ere euskaraz egon dadin, hortarako ere laguntzak ematen dira. Bestetik ikasle horrek egunero erabiliko dituen dokumentazioak, lanparteak, aginduak, onelakoak ere euskalduntzeko laguntza ematen da, hau da, baitaren makinetako instrukzioak eta olako kontuak, eta batez ere hori da ematen den laguntza, ezta. Egiten dena da, nolabait, aholkularitza enpresa baten bitartez, ikastetxeekin elkarlanean urtero saiatzen geha enpresa bat bi berri sartzen. Momentu honetan, 2009an hasi ginen lanean kontu honetan, eta momentu honetan 55 bat enpresarekin egiten dugu lan, urtero ikasleak hartzen dituzten enpresak dira. Orduan, helburu hori da, ezta, instruktoretik haratago joatea eta barruan gerota baldintza euskaldunenak topa ditzan ikasle horrek. Eta, ikastetxekin egiten duguna da, ikastetxeak ezinbestekoa dira egitasmo honetan, eta, erabat eskuz-esku aritzen geha lanean. Eta egiten dutena da, beraiek izaten dira normalean, pixkat atzitzen dituztenak enpresak, edo begiz jotzen dituztenak zein izan daitezken egitasmo honetan parte hartzeko egokiak. Ze garai batean, zoriz bai egiten ziren praktikak euskaraz, goatzen ez bere garaian Don Bosco 4% zela zoriz ala tokatu eta euskaraz praktikak egiten zituztenak, gaur egun zorionez hori asko hobetu da, baina normalean bilatu egin behar dira, baldintza egokia dituztenak hau da, instruktore euskaldunak zein enpresa dituzten, jarrerak, zein izan daiteken esku hartzeko enpresa egokia. Orduan, ikastetxe beraiek proposatzen dizkigute urtero bat edo bi berri, eta 40-45 multzo horri gehitu iten dizkiogu urtero pare bat edola. Hori izaten da funtsean, gero ikastetxeekin egiten dugun beste lan garrantzitsu bat, da urtero praktikak euskaraz egitera joango diren ikasle horiei aurretik ematen diegu halako prestakuntza motivazio saio berezi bat, bai? Azken aldian haizea ekariken ari geha lanean, eta haiek ematen diete olako saio bat ikasle horiei, pixka bat lana eta hizkuntza uztartuz, bai? Eta, hori da, egiten duguna. Oso ondo esplikazu dana, Matxi. Vale, juntzen que zegoen lekure. Eskerrik asko, hiruroi.
Eta hon aurre egin je, ja maierara iristen ari gana, eta lantokiei, bueno, bizkate rekonozimientotxu bat emoteko momentua iritsi da. Ze lantokixok egiten ari zareten lana, ere nabarmendu eta eskertu egin behar da. Eta epaimaiak ez du lan erraza izan, Gipuzkoan 2007 lantoki baino gehiago ari zaretelako LH Duala Euskaraz programarekin elkarlanean. Baina hainbat irizpide izan ditu kontuan, oroigarri hauek amentsa duen oroigarriak emateko, eta gogora ekartzea garrantzitsua deritzogu hau etxe gauz honek. Gipuzkoako lanbide heziketako duzuen harremana aintzat hartu, aintzat hartu dago epaimaiak, eta beraiek proposatu zaituzte hautagai gisa. Gero, gainera zuen lantokian LH Duala Euskaraz urte batean baino gehiagotan egin izana ere, kontuan hartu dabe. Eta noski LH Dualean izandako ikasle horietako batzu zuzenean lanean geratu izana. Eta gainera, lanbide heziketako duala euskaraz egiten den lantokien izaera anitza islatu nahi izan dabe. Lanbide heziketako duala egiten den lantokiak izaera juridiko ezberdinetakoa zarete, tamaina guztietakoak eta lanbide arlo guztiak hartzen dituzuenak. Startupak eta azkenik enpresak euskaraz egin daben ibilbidea be aintzat hartzen da. Web horria euskaraz izatea, besteak beste. Orduan, oroigarria emango zaien lantoki hauek islatzen dute aniztasun hori. Ez dizela, punto gitxi kontun hartu da benak. Beraz, 3 lantokietan ikaslek lantokiko egonaldiak euskaraz egin dituzte urtez urte. Eta horitako batzuk lanpostua dute lantokian. Hau da, lanean geratu dira. Errekonozitzen diren 3 enpresa hauetan, enpresa handi eta txikiak ditugu. Urte gutxi batzuk hasitako ekintzaien lantokia eta 50 urtetik gora lanean daramatzan bertan errotutako lantokia. Nazio hartan saltzen dutenak eta tokiko zerbitzu emaia. Horregatik guztiagatik aitortu nahi izan da zuen lana eta eskerrak eman nahi dizkizuegu elkarlan horrengatik. Zorionak eta eskerrik asko. Eta oroigarria emango zaien enpresetan lanbide heziketa duala eginda, hori badakigu. Bueno, eta lanbide heziketako ikastetxei eskerri izan dabe bai. Beraz, oroigarria emango zaie lantokiei eta ikastetxei bai, noski. Bueno, oroigarri hauek emateko, Markel Olano orain zu, Diputatu nagusi jauna berriro igo holtza gainera. Zuk entregako zu, kristaltxuk, zuk enpresai. Bale? Gero zango dutzu zein emon bitzazun zeinei, bale? Eta gero Javier Larrañaga, Gipuzkoako Foru Aldundiko Ekonomia Sustapeneko, Turismoko eta Landa Inguruneko diputatua, zubek gora igo, zuk entregako dutzazu diplomatxuk ikastetxiai. Bale? Bueno, basiko gara sarixe moten, bai, zulen entregako duzu hau. Bai, esplikaten jongonaz bitxartin, bale? Bueno, lehenengoko enpresa sariduna izango da Amestoi Anaiaken enpresa, bale? Ze zuen egunerokotasunean euskaraz egiten duzue eta antolatzen dituzuen ekitaldiak be euskaraz izaten dira eta ardatza hori da. Harremanetarako hizkuntza eredua be euskalduna da. Eta horretaz gain web horria ere euskaraz dakarre. Baina batez ere garrantzitsua da Don Bosco ikastetxarekin harreman guztiak euskaraz egiten dituzuela. Hortxe da kasu. Famaue. Bueno, ordun, horrek egiten dago, Amestoi Anaiak euskara normalkuntzari dagokionean enpresa eredugarria. Beraz, zorionak eta aitortza Eider Larrañagak jasoko dago, administrazio, finantza eta gizabaliabideen saieko teknikariak. Eta beralekin, lanbide heziketa ikastetxe integratuko Don Bosco ikastetxeko zuzendaria. Carlos Lizarbe. Igo mesedez. Zuk Eiderrei, hori da. Zorionak. Kaixo, Carlos. Zorionak. Hortxe dakazu diplomatxue. Hone, argazki formal bat hartarako dozue. Oso, ondo. Gero bakizue, gero eskun, gero kelditxu hortxe eskina, ze gero argazki grupalatako dozue. Bale, zorionak. Oso, ondo. Zue bixok amentxe eskinatxun gelditxu, gero dano batea atateko argazkixe. Bueno, zu jasuz bestin bi, Bueno. Zelan guztaten gatzun. Hau xemon bizu. Eta gero onzuk entrega bizuz bi, bale? Bale. Ontxe emongo zauzarixe urrengokoai. Hau izango da adarra lan tresnak. Bale.
Adarlan tresnakek, egunerokotasunin naiz eta beraien larnen esparrun eta gizartin, oraindik lan asko egiteko dagoen arren, Maika urte dara mate lehen duala euskeraz egin zutela, eta geroztik urtero ari dira ikasleak jasotzen. Orduan, Naiara Sanchiz daukagu hemen geuaz, baina Naiara ez dago orduan Ekaitz Mendizabal etorriko da, ez da? Oso ondo Ekaitz, bale. Eta gero Usurbigo lanbide heziketa ikastetxe integratuko zuzendaria, Isidro Saldua, eta EASO Politeknikoa lanbide heziketa ikastetxe integratuko Miguel Ángel Elkoro Berezibar, igo gora, mesedez zeuen diplomatxua jasotzea. Hau eta hau. On binaka. Bukaeran, oi. Bueno, zorionak. Bakizuek, editxo hortxezkinatxun, gero argazki grupal aterateko, eta gero bukaran enpresako ordezkariak hitzalditxo bat emongo dozu, orduan jun pentsaten bizka zer esan behar dozuen. Eta hon, azkenak entrega beharko dugu, Markel. Amen, kontu ze jauzi barik. Oso ondo. Bale, azkana, bale, oso ondo. Tiki, bale. Hau izango zen, hirugarrenik eta azkenik Erreka kooperatibak egindako lana, aitortzeko uneritsi da, Errekaren kudeaketa sisteman euskara txertatzeagatik, parte hartzea indartzeagatik, eta Errekaren markan eta identitatean euskararen balioa integratzeagatik. Erreka, 1989an, Errekak jarrieban martxan euskara plana, eta ja markada bat, daramatzatik ikasleak dualean hartzen, beraz, zorionak, eta oroigarria jasotzeko, Oiana Ezkurra giza baliabidetako zuzendari korporatiboa, etorri zaitezona, mesedez, eta enpresarekin elkarlanean aritu den Miguel Ángel Altuna lanbide heziketako ikastetxe integratuko Gorka Lazkano eta Gorka Aretxaga, Mondragoi Goi Eskola Politeknikoko lanbide heziketako zuzendaria, eta Etel Gipuzkoako arduraduna. Zorionak. Bueno, zorionak. Hortxe, argazkitxu. Bale. Ata da zuzue bakarrik argazkia? Eskerrik asko, abirzatearen arnau. Bale, oso ondo. Bale, eta ondano batera atarako dozue argazkixan, bale? Ondeno batea ezkinan zaudetenok eta ia zelan sartzen zazen, baik, noken dukotzu zigizu, tranquil. Bale. Ez da molestaten asko bestelan, ez? Bale, oso ondo. Orain, gelditzu zatxeze enpresa ordizkaritxoak hemen, bestiok hartu zinke zegoen leku, zeia jente asko gamen. Eta, bueno, nahi bazu aitortza txiki baten, nierotena dela ze ordenatan. Oiana, oiane. Bueno, hasi zeuria da hitzan. Bueno, mila esker. Errekan, orain dela 24 urte hasi ginen euskara gure lan hizkuntza izateko lehen urratsak ematen. Euskaraz lan egiteko apostu egin genuen. Gaur egun, gure realitatea dela esan dezakegu. Eta hau da, lanbide heziketako ikaslei eskaintzen dieguna. Ikastetxean ikasitakoa praktikan jartzeaz gain euskaraz lan egiteko aukera ematen diegu. Ilusioz jasotzen dugu aitortza hau. Eta eskerrak eman nahi dizuet bilde lagun zareten guztioi. Azkenien zuk zarete gure proiektu aurrera jarraitzeko etorkizuneko profesional prestatuen gidari. Mila esker. Eskerrik asko zeuri. Ekaitz, ez da? Ekaitz, adara lan tresnak, bona zure da hitza, zorionak, Ni laura izan ez. A ber, ez, besterik gabe, aitortza eskertu, alde batetik, bestaldetik, egunerokotasunean duala errealitate egiten duten ikasle, irakasle, lantaldeari eskerrak eman, eta bestaldetik, jarraitu ez dagoen gero eta indar gehiagorekin, euskera lan munduan txertatzen, lan mundua eta gizartea berare aberasteko bidean. Ami esker. Zeuri. Eta Eider Amestoian aietik.
lehenik eta behin eskerrik asko sari honeatik. Amestoiren kasun esan, enpresan identitatien parte dela euskeria, enpresin kulturan oinarrixen daukeula eta enpresako kide guztixon hartin harremanan izpide euskeria dela. Horregatik merezimentu honek ilusio handixe jeigu, ze betidanik euskeria eta Euskal Herrixe bidelagun izen die enpresin proiektu hontan, eta horrela izetie jarraitzien nahiko genuke. Sari honek nik uste bide honetik guzela erakuste igula, eta gure partetik eta danon parte hartze honekin, euskeriei emate xoun merezidun inder hori pixkenaka. Eskerrik asko. Zeuei, hartu zegoen tokixe. Hau xixan da dana bainez, egon bizkat gozatzeko momentu iritsi dut Julen dakau amen, gure artistin. On gitaratxoagaz jo behar dozu kantu bat, ez da maitia? Ja, ekitaldi xagurtzeko. Prestatzen zaren bitxartin, klaro, neko genduke dano bate argazki bat adati, baina gaz jente asko amen holtza gainin ateratzeko. Beraz, Julenek kantati amaitzen da benin, amaitutzat emongo dugu ekitaldi xe, jantziko dozu ez dano txaketatxuk, eta kanpun, ez gun luntxea zuzenin. Kanpun argazki formal bat aterako dugu, eta gero danok luntxera, bale? Julen, pres baldin bazauz, nahi dozunian. Ondinok ez dut berbarikin. Claro, en promo bizkat. Bai, ez? Hombre, claro. Disko, EPA maixatzeako esan doztazu, ez da? Bai, maiatzean. Oso ondo. Baina normalian asko hitz egiten dut nire kontzertutan, eta gaur neban isilik, zeba, anginak ditut. Orduan, eskerrak emutia aukera gaitxik, arantzazu deitziarren. Eta, etorri sarien da, ez dut normalian askotan politikuen aurrean kantatzen, eta beraz, egun berez isa da gaur. Gero kontratazio eta leharti baino besta, baina ja gaur isa leharti baino zua da, Ja, totalmente. Nina ez kolindante, bai. Bai, eibar, ez da? Hauxe, amaitzeko cover bat prestau dut. Nik uste dut ezaguna, behintzat, netzako oso berezia. Bera, artista da, Olat Salvador, seguro ezagutzen dozuela. Eta hau da, bere korapilatzen kanta, así que, animatzen basari, badanoko abestuko. Begitxoiekin beiratzen zenidan, esan ez bezala ez zaitxez joan, ta nizureko berriz, buelta materakoan, sentituz momentu oro nola, zure usainan igandik badoan, eskuak poltsikoetan eta zure zapore ahoan, zapore ahoan, zapore ahoan, zapore ahoan. Korapilatzen jarraitzen badugu, ez du jakingo nola askatu. Korapilatzen jarraitzen badugu, korapilatzen jarraitzen badugu, ez dugu jakingo nola askatu. Korapilatzen jarraitzen badugu, nola asmatu.
Na pixkat nire bersinua bai. Eskerrik asko. Wow. Eskerrik asko zeuri, Julen. Bueno, eskerrik asko danoi zeuen arretagatik. Hau izan da dena, eskerrik asko tortzeagatik, eta on bai gogoraziko dutzuet, on junbertzarete kanpora hau etxek. 3 ikaslik, egoien ama eta ikasleak, gero, enpresak eta lanbide heziketako ikastetxak, hemen diplomatxuk eta jaso dozuenak, eta erakundetako ordezkariak, hemen egon zaretenok, jungo zarete kanpora. Arnau, zeugaterako dozu argazkia, ezta? Oso ondo, Arnauri segi, ikusten duzuen mutilori jertz gorri xaukena, bere atzetik jun, atarra argazkia eta ja libre. Eskerrik asko.